Busturian, etxetik kanpo. Euskal Herrietatik milazak eta milazak joan izan dira mundu zabaleko baztertoki askotara. Etxekoak, herria eta etxondua hemen itxita. Garai desbardinetan, mundu barrietako deiadar dizdiratzuari erantzunez, gehienetan behar izan gorriak eraginda. Beti be, bizimodu hobea izateko ustez. Sarri, aberatz itzultzeko liluraz. Izarra mesak inoz, txakurra mes bihurtzen direla jakinarren. Etxetik kanpo. Berba bi baino ez, baina makinatxu bat bizipen, bizikera eta egoeraren erakusgarri. Berba bi horrein atzean mundu zabala agiri jaku. Herrialde, ohitura eta jente arrotzak, hizkuntza ezezagunak, bakardadea. Etxekoen, lagunen eta herritarren babesbarik. Batzuek, euskaldunok etxeagaz eta etxekoakaz daukagun lotureari esker, joan etorriko bidea egindabe. Beste batzuk ostera, han sustartu eta betiko lotu dira erbestean. Geurera etorrita, Busturialdea be buru belarri sartu zan kanpora joateko amez horretan. Eta ez dira ez gitxi munduko lau bazterrak ezagutu dabezan busturiarrak. Hemengo emigrazioa aztertzeko orduan, kontuan hartu behar da, herria zati bitan banatuta dagoala. Goierria, mendialdea, Sollube eta Paresi inguruak, eta Beterria, herrioaldea eta itsas ingurua. Goierrikoak pastore joaten ziran gehien bat, mendebaldera zein ekialdera. Beterrikoek aldiz itsasoaren deiari erantzun izan deutzie batez be. Busturiko emigrazioa aztertu eran, hala beharrez aitatu beharrekoak dira 18. mendean Mexikora joan eta diru asko egin eben Jose Apraiz Arrospide eta Txirapozutarrak. Azken familia horrek jauregi ederra egin eban Altamiran, Mexikotik buelta usanean. 19. mendean, arrotegia nahiak aitatu behar dira, Manuel Maria eta Nikolas. Horreik be, aberatz bihurtuta itzuli ziran eta aspen, umeentzako eskolak eta zaharrentzako egoitza egin ebezan. Eta 20. mendean, Valentin Agirre, Larrago baserrian jaioa, Ameriketara joaten ziran euskaldunen zutabe eta aterpe. Baina gure herria, abiaburua izateaz gain, harrera leku be izan da. 20. mendearen erdialdean joera bi dagoz Busturian. Batetik joan doazenak, eta bestetik hemengo ekonomiaren goraldiak erakarrita etorri datozenak. Batez be, Espainiako bazter guztietatik muruetako ontziolara beharrean. Amaitzeko, emigratzaileak izan ezarren, bizimodua itsasoko ur handietan egindabenape gogoratuko ditugu. Eurak be, denpora tarte luzeak egiten ebezan etxetik kanporata. Bizipen eta pasadixu desbardinak zuzenean bizi izan dabezanen ahotik entzungo ditugu. Emigraziorako joera Busturian betidanik egon da. Adibidez, 18. mendean, berda, emigranterik ospetsuena eta hainbat diru Mexikon egin bana, izan zen Apraiz. Eta Apraizen ondoren, Txirapozutarrak. Eta horrek bihurtu ziren Busturiko aberatz. 19. mendean, esate baterako, Ameriketatik etorten, Ameriketara joteko joera egon zen, Ego Ameriketara. Buenos Aires eta Kuba aldera. Uruguai eta Argentinako gobernuek enganchadoreak ordaintzen zituzten. Enganchadorea da, herri doana jendea engantzatzen ara joteko. Zelako jendea topaten eben hango gobernuak, ganaderoak, mendialdekoak, behaz, trebatuta dozenak ganaderitzan, eta jende gaztea, 15 urte ingurukoa. 20. mendean badago beste emigrazio bat, Ipar Ameriketarako, Amerika West,
mendebaleko Ameriketan, Idaho, Nevada, Kalifornian, Wyoming, zona guzti horietan, pastoreen premia sortatu zen, bertan ganaderitzarako ardientzako eta aukera bat zegoen. Lehenengoak Hego Ameriketatik joango dira, baina gero, Hego Ameriketan ganaderitzan nortu ziren espezialistak, euskaldunak. Eta gero, hasten dira, aurkitzen busturia moduko herrietan. Horbe, engantzadore egongo da, eta engantzatzeko eta aukera emoteko. Aukera hori 1920an eta gaztentzako erakargarria zen. 5 urteko kontratu bat, 3 urteko kontratuarekin, ara joaten ziren, eta gero dirutsu batekin bueltatu zirelako. Jakina, lan gogorra eta isolatuak mendialdean, beraik bakarrik egon ostean. Hori areagotu egiten da 1950an. Gerra ostean, oindino, premia gehiago dago, eta Goierri guztian, aukera handiak, Larrago eta inguru guzti horitakoak, aukera daukie ara joateko, eta orduan utzitu egiten da busturi, zati bat, mendialdeko busturia. Beste asko, Gernikara edo Bermiora joango dire lanean. Baina 1950tik 1960ra, 10 urte horretan, 300 biztanle galtzen ditu busturik. Horrek esan gura dago, jente asko, kanpora joan dela eta nabarmen egiten da. Gero, Ameriketan bi aukera zegoen, pastorek inglesa harin ikasten baeban, orduan aukera zegoen herrira joteko. Eta holan, asko Nueva Yorkera joango dire lanean. Nueva Yorkeko euskaldunak Liverpooletik doazenak dira asko. Liverpoolen sortzen da euskal gune bat fuertea, eta busturi aldeko asko dagoz, eta gero Nueva Yorko zentro baskoko lehenengo presidentea be busturikoa zen, ez? Orduan, hor lotura hori badago Liverpool eta Nueva York. Horrek direia inglesa jakintak izenak herrizen ofizioetan sartzen dira, edo panadero, edo sastre, edo ustantzeko ofizioetan herritar batzuk bihurtuta. Eta busturien, aipatu behar dena da, Valentin Agirre, Larraokoa, hori 9 urteaz izan itsasoan, eta gero hori bihurtuko da Nueva Yorken euskaldun guztien oftatu baten jabezen, jaialai ostatua, eta oftatu horren jabezelarik lehenengo jomuga beti Nueva Yorken Valentin Agirre zen. Eta Valentin Agirrei arek emoten eutzen jatekoa letrero bat ipini, eta gero mendebalentantza bialtzen zituen, eta berak bitartekaritza lana diruarekin eta berak egiten zituen. Zuen gurasoak, bai aita eta bai ama, biak joan ziren busturitik. Bai, biak busturin jaio ziren, eta Gerra Zibile ostean, Euskal Herrian hain egoera gogorra zegoelez, orduen aukeratu zuen Venezuelara jutie. Aitzek, bai. Eta lehengoz aitze joan zan, aitak lana topasa zuenean, baina aitzitxeri, nire namari aitzeri idatzi zuen olako gutun bat, baimena eskatzen nire amagaz eskontzeko, eta nire aitzitxe onartu zuen eskaera hori, eta eskondu zuen, baina poterez bitartez, hau da, nire aita Venezuela zegoen eta ama hemen. Eta Venezuelara nora? Caracas'en egon ziren denbora osoan. Bai, urte guztietan. Zuek ja joan etorriak eta hegazkinez egingo zendu ez. Bai, hegazkinez. Baina zuen aita eta ama joan zirenean bere hegazkinez joan ziren edo itxasontziz? Itxasontziz. Bai, itxasontziz. 15 eguneko bidaia zen, ezta? Zuen etzeko bizimodua eta zelakoa zen? Zuek etxean euskaraz egiten zenduen, aita eta amagaz? Amagaz batez ere. Gehienetan amagaz. Aitxegaz, ez hainbeste.
Baina amagaz beti, eta ama guri gauzak gainera hori euskara barrukoa gozotasunan, edo bebai zelan zerrezegunean bebai, eta berarekin beti. Lehen hezkuntza egin genuen ikastola Euskadi Venezuela. Bai. Hane Euskoetxean. Eta, klaro, eskolara ikastola horretara joaten ziren ume guztiak, izango ziren Euskaldunen Claro, Orduan, han, Karakasen, Euskaldun asko egoan momentu horretan. Bai. Asteburuetan joaten ginen Euskaletxera eta bertan egoten ginen. Osea, Euskaletxea zeukan hainbat leku holan zelan da, librea eta egoteko, piztina bebai. Bai, Euskaletxea oso handia zen. Oso handia zen, eta han ematen gendune asteburu pilo bat, Domekaro egiten zen mezie, eta... Mezea euskeraz egiten zen, bere? Bai, Euskaraz. Euskaraz egiten zen. Abade euskalduna egoanan. Bai, claro. Asko. Bai egiten gendun hori aberri eguna, eta... Bai, horrek ospatzen ziren. Bai, ospatzen ziren, eta dantza egiten, eta hori dana, bai. Hor, nik argazkitan eta ikusi dut holan jantza taldea eta holakoak bai gozala, ez da? Bai, hori da, osea, guken zaiuek eukitzen gendun, urtean zehar, bai, noizbenka, baina ja gero aberrieguna hurbil zegoenean, orduen ja asteburuero ensaioak ekitzen den gendun, jantzita joaten ginen, parte hartzeko, eta dantzak guztiak horrek zagardantza, espatadantzak, arkuena bebai, gero mutilek aurrezkuak, dana. Ara joan dako jentearengan, egoan olako Euskaldun nortasun hori mantentzeko alegina, ez da? Bai hizkuntza, bai ohitura. Gaur egun mantentzen da hori. Euskaletxeko zutabea hori da. Euskaldune guztiak saiatzen dira, bai ospatzen gure festak, hori kultura, euskal kultura mantentzea. Zuek umetan etorri zineten ona lehenengoz, edo ja zarritan? Txikitan urtero. Urtero etorten zinean? Bai, urtero. Lehenengoz, huele, klaro, txikeak ginenean, aitxegaz, edo osea, gurasoekin, edo amagaz, edo aitxegaz, ez da? Eta ja gero, ja 8 urte geneukanean edo hortik arrera, ja bakarrik bebai. Baina egia zen, ni guzturian behintzat, naiz inoiz atxerritar zenditu. Claro, segumentarik etorri zari. Bai. Eta hori landu zuten gurasoak. Bai. Busturitik jente asko joan zan Ameriketara? Asko, Busturiz izan, baserriko jentia gehiena Ameriketara, eta bekua itxosora. Amerikara gehiago? Ni pentsa dut Ameriketa, gizio, Australian jente asko. Euskaldunak, emigrantik izan gara, Ameriketara ze urtetan joan zinen zu? 69. Eta zer da lata? Edo zelan izen zan hori? Anai iban zan, da lehenguzu batzuk bai, da hemen bezan hon etorri handiri, da zuerti bila. Orduan zure anaia eta lehautik joan da egon ziren? Adino junda egon ziren bai. Eta zer joan ziren, pastore beharretan edo zetan ibili zirenan? Pastore. Lehen irurtiek eta gero librien gero zer baten onzien, zerradero baten, horregonen. Hanbe, zer bat diru jabirazten da maitxe. Zenbe denbora egon zinen Ameriketan zu? Nintzen 5 urte, Ameriketan da 28 Kanadan. Zu Ameriketara joan zinen, ze urtetan, Juan Jose? Ikuritzen Ameriketara 74. Eta zer da lata? Bueno, hemen ikustezan ez dugu eurrako zerik, eta baserri zen zegoen bizimodurik, eta kanpo urtegetu hor zeitzik. Haukizan duen jabataran bat, ara joan da, lagunen bat, edo... Lehen guzu beto ginean, daren bitxertez junitzen. Eta zu nora joan zinen? Ni junitzen Washingtonera, Estado Washington. Herritxu bet izena degona Ellensburg.
Eta nintzen ditzu zen 4 urte, paseitzu. Bai. Eta gero bueltan nintzen 18 zen. Eta gero zu Ameriketara joan zinen? Bai, Ze urtetan? 75. Eskondute ostean, ja, Bai, eskondute eta seme-alabak eta guzti. seme-alabak amak geratu zin. Eta zer galata? Zelan izen zan hori Ameriketara joatea? Gizona osanan da, Eta berazetan joan zan, beharren, zetan? beraju izan lehenengo boizera. Boizeren bazen, 5 urte. Beran dirojatu zen Nova Yorkera. Da Nova Yorken gero neutrako zen. Zenbait urte, 40 urte egin dauz berakan. Nik 30. Zuok dijea abioien egin zen duen. Bai? Eta igual lehengoz, ez da, abioien. Lehenengoz. Eta, Bilbotik Madrilera trenien, eta gero abioien. Madriletik Lisboara mugitzen da. Da Lisboatik Nova Yorkera. Nova Yorketik Chicago orduko eskala egin duzuen. Da gero Chicago ordutik empezado Seattle zaba. Da Seattle jakimo. Da ja, ia etzi. nora joan zinien emetik? Ni aire jora, gero aire jotek irurtein ja, Oregonen beste 2, zerran, nero Espainiara, 74-en, da, 74-en gaunetan, Kanadara. Eta hori ez da, ez txio, tokino zen, soldautzie, bionik hemen, Libanue. Libanue, Australia, zer etxega, zer jo, manula, ba. Nik hemen soldauti ez dokurein, Libanuara. Bueno, orduen, alaia zarren horzale zan, da familia Andriaz, daia familia da, zantzan, da, kontestan daztean nahi ez pentsamen be, diru egoitxik etorkuna da, hain be, txakurre goztozitauz, da ez pentsa bizimodue, aunque zurie diferenti da. Zuzar urteko zu etxe batetik eta sartuko zara beste baten. Bepedak gane hori nan, tabakuen kosetxie. Da ego zuz, 6 hilabetero niogu, ego zuz hori lehenegotan biherramen. Gero akabat danien, orduan moidu miguzu, baina orduan ja maneago zara gortzuen. Tristi ostantzik gutie, inglez ez zebez, inorrezentu barik. Nik gani guztiuto jentie bada xartu, Asik eran inglese tutipere zegoen jakingo? Tutipez, zero. Eta zelan konpontzen zinen? Zein egin edo. Hori izango zan, asik eran gogorra izango zan, ez da? Asik eran niku horra zan baina, nin neuko anazkin ondo hartu nuen. Batzuk esaten dugu, diru kibazeon, bueltan etorko txela segiduen, nik ez niki... Gusture egon zinen denboran. Bai, nik gusture egon zinen. Eta gero hizkuntza zer, gero ikisi zenduen ingles berbetan, eta... Bai, gero defet nahi izan. Ze, klar, ja, inbeste urte egin ostean... Igerretzen oskuen, eskaitzen nangu eta no? Bai, bueno, hori beti pasaten da, ez da? Noperane... Bai, enteriten bien, da kumbe bai, zer esan bien. Asik eran gogorra izango zan, ez da? Ezin ulertu alkarregaz. Bai, bastante gorra, azigeratan, bastante gorra izan. Nire harinauko generazioen, niku kainibenie. Euskale, guzkaldunek kainibenie batxe. Hori izan bihar gogorra. Boloko batxetan dizeki. Nire ikusi gote, lehen izan erreganera, kainibenie. Zaitxik errete bien. Zumotzoen horrez izan, gero dana bera kainibenie baltz. Moru bane baltza hori euskaldunek. Espana baina gai ikusten hasi nagin egin zuri. En general danak alditak guzti. Euskaldunek egon zinenan gehienak edo danak euskaldunek? Danak euskaldunek. Gero torzin horre Txilen nuk eta Peruan nuk eta hor 73 bueltan azizin agertzen. Ni danak bizkitarrakaz. Beste erratzu batu da, montezin Naparrape bai, Kiputxaek. Basko frantzesape bai. Osa, danetak gue, hamen botak dut. Euskaldunek izen ona okidoan. Euskaldunen izena da numero 1. Eta arrantzuko beharra, ze behar behar izaten zenduen zuokan? Labrantzie, sekatie, patatak, galize, hartue, danetak gue. Orduan solo beharra asko egoten zan. Topera. Artizi egon, besterik ez ebez. Beste biherri zeguna.
Artezen gaur, artezen vigilo nundi da bilen, eta artezen... Terrenoak eta izitza egoten ziren? Ez. Dana libre. Ja. Oin egote ziren, gugu gehin du mapa bat. Dantxe mapin barro gumizen dut. Handik urten barik. Handik urten barik. Zostantzien hau note ziren guardak. Eta Nueva Yorken, gero zuok ze bizimodu okidozue edo zetan ibili zarien? Ba, nire izanak konstrurzioen izan dut behar. Nik eitzitzen dut hostelekuen. Eta gero hostelekuen ibilitzen luzeruen, da gero junitzen etxe bat garbitxuten. Asko. Eta Nueva Yorken zer, irian bertan edo Nueva York... Bai, gu albun bizi gaizen, brukilen. Erosi genuen etxe bat, eta etxe bizi gaizen. Degun nuen ikute gaizen, Nueva Yorka biherri. Egunero zer, trenean edo... Trenean, bizo. Eta bai, nire bai. Da bortu bairo, topa biherriziko du, topa nuen da. Konstruzioa. Konstruzioan ibili zinen beharren. Konstruzio bai, enpresa handize, izan Chicago Bridge izan enpresa handize, eta gero kontratu irubile lagunek izan du biherre, Orduan zuok okitzen zetuen soloa eta ganadua. Ganadua zer, behiek eta... Behiek otizin 10.000 gultia, da artizek hor gultan. Ze egunetan libraten zenduen, edo zelan, edo aste guztien itzen zenduen behar, edo... Aste guztien. Zan egoten egun librerik? Guk esketun okitzen aste guztien. Oin iluntzitan edo, otezan salidi erretzi burrin basauzua, herrire, bai, ostan zien... Jagonek izan da. Eta herrien zer okitzen zenduen, tabernaran bat edo... Bai, taberna. Horretu egin hau dugu, hortzitatik hartzen dugu lauretara. Baina izeteran grabie, hane Australian egun etxe bat zumerua, eta nik izan jot, nik euskaldurik biherri izan jot, goizeko 10:00etan, teie, hori eurentzako importanti, zauzen lekuen, teie hartzeko ordu laure. Eta gero, ebertize, izetezan, en general, sandwichen, bokadillo. Eta gero, lauretik gero etzera junta, ja, bortarrestan aztezan apaize. Goizien hartzate ginen, artezin mobidu orduko, egune azbatera. Artezin imon bizakon direzin duen. Zoratzien berako deurik urikuten da. Gudu gehitxe egin duen, artezin direzin montatzea etorri kanpora, armozu ujan, eta gero itxen beste buelta bat ardire. Eta armozu kasureko zer izeten zan orduan? Armozuan guztietan zan, perrile eta arotzek. Gero bezkaritzeko, hasta gutu egiten kanpora. Eta kanpo mote zan, kanperue kozin itxeko. Eta gero, en general gure kostumbritzen zan, gure kompainen, arratzaldien bizek ardire. Eta besti kanperu dute zan, ordu bete do biaren hau, aparize presentako, apariko martxi itxeko. Eta orduan zer egoten zinen, binaka egoten zinen? Binaka. Eta binaken zenbet ardiburu manejaten zendu esan? Nik gehizien okideten nien 3.000 okiten. 3.000? Bai. Zaldien ibiltzen zinen? Gitxi, nik egin saldize, gitxi usaten saldize. Oinez ez ziren, general. Karga hauet italian nuen, oimena saldize, dordunen txikitzu da, gazki hoi urte mague. Bakizu ingreso zeuzorra, nik ez da bai bagile zebez. Tantzine, baliaretik txikitzu egin, tota bate zuetzak ondoe. Topografoa zimigun egitzu, ayudante. Nik ez da barreta baina. Baina, italian da, eta berata, italian egoela etxoko zara. Baina, juiziz eskolara, hana, debat egotzera eskolia. Ingresu apurtxuet, nik zotut eskatzen askorik, apurtxuet. Jole, zau bizimadu bat anuen topografoa, beste sortze behatzen joete. Jole, zailute diruen. Eta orduan josten egin zen duzen, urte batzuk? Ba, mertutzen jaz. Josten da, gero. Topagazten da, gierra. Joeteko etzi garbitu den ondo, goneak da, kanbizako. Eta zer izen zen, familia baten, han baina gero, eguneko bizimodua eurek asintzen zen duen, egun osoa, edo goizeko beharra zan, edo... Egun osoa etxen dugu bertan. Da gero, hola nik Paris gero badao, ni kamarera behatzen ez, gabeko ordu tarte.
Karrokanpoa esan dozu, zer zan karrokanpoa? Karrokanpoa izate zan erroda ganean, etxe bat izateletxe. Da, han zan lo. Egurrezkoak izaten ziren? Bai, toldue, ganetik, egurrezkoe. Da, zaure estufeta guzti, hartzen behar lan dutxe ziren. Karrokanpoa euten duen, ja zerraturik eta arrela dituzunien. Igual astebeterako, dozte barzen barrure, rantzula. Uden egibitxik duzen, tiendakan bainiaz. Eta, zer, kontsoia eta ondo imintze edo lurren ganean edo zela mitzik zuen? Ez, katri egitxik du. Katri izan zen bai. Zeiakako, zer bat. Zagero batu bizar. Saldizen erute guztabe. Armarik eta eroaten zen duen? Ibilten zen duen? Armak bai aserintzako, tauzuntzako, armak beti. Pizti, hola, basapizti asko egoten zen ordunan? Bai, hainbet. Otzu ganela, eskandalue, da logu bai. Dorrekotarako, ardiz da, garan eta takatuna dugu, gana dugu tot defendizan. Ardizek akabu be. Eta zueko lan normalean egitzen zinenean, rifle eta guzti edo eskopeta eta guzti egitzen zinenean edo... Rifle beti aldien. Saldizen bitxik edo nien, saldizen zeilien monturin azpizen, kolokata antxeko superleku eta antxeko kolokata. Eta Kanadan ze behar klase hitzen? General, basu izan dana, lehenagotan basuen. Sarritzen, negu binen biarra esatezan, basun makinikazio bai, behostien negure topeu, fabrikan izitako, meidu, zenbat egur dauen, da gero bidi markeu, kamion hondik elitzen, eta gero akabun protezinue, erain, da bedarratzako kontrako likidu gitza, dorzik duzen. Eta han bere neguek eta bere gogorrak izango ziren, ezta? Bai, Amerika baino gogorrak. Han baina goztu eskero edurruta zen. Da, klaro, etxamatzu lau bosten metroko edurre, zuen eskazu izan asuntu. Bidi libreteko makineak eta makine bonak eta dana, baina, klaro. Gero uduarren edurre du nien, enbede pertxik egon pinue betxe, bai gulotu zen, metro bitxik irutik betxe. Eta zapatu domekatan, kasurekoan, asteburuetan eta ze plan egoten da? Zapatutan okinen du bildin baten, edo berritzen, zentro baskoa, zoretzian. Klaro, bai horren badago, ezta? Zentro bat, da, antxe bat bitzen dira Parise, bitzen dira Zengauze, eta... Eta Nova Yorken euskaldun asko dago? Lehen bai, oin gazti da junda asko. Gazteterize, biharrien, horretara, baina lehen asko bizitzen, asko hil bildiez. Gabonetan itziren du, dana general batzen itzizen gehienak leku batera. Gabonak ospatzeko, edo Amerikano etzin batera, edo Eureka abisaten duzkuen, edo amiztadik egin egin duzen, leheneko urti nixen ezin, handik horaia amiztadik egin hauke Amerikano izan, amiztadik egin da. Hauke berbetan ondo jakinez, Eta zelan ospatuten zirenak Gabonak? Jatekoa eta diferente izango zen? Bai, han izaten da Gabonetako general Paue edo... Bai, Paue. Eta gero jantea zer, buelta hori izan edo askoan lotuko ziren bere, ezta? Bai, asko eskaz edadik altu, hona topteko eskaz, da bertan. Da besta asko torzien. Ja, klaro, eskondute familiziko mazute antri bertango bada eta hor bromazko. Ja, gero bertako txezara. Claro, gero bueltetako... Eskaz. Txarto. Hainumik eskoatik dabitzen nien, lagune bertakuek, nobizibe bertakuek, dareko nantzi zelegarri. Horri askori paseatzen. ¿Con cuántos años viniste a Busturia? Con 14 recién cumplidos. A Busturia, perdón, a Guernica. ¿Y cómo fue eso de venir a Guernica? Bueno, pues mira, yo tenía aquí un pariente y yo siempre pensaba en salir del pueblo. Y yo ahí trabajaba de peón de albañil, de la construcción. Con 13 años yo trabajaba en la construcción. Entonces siempre mi tía, hablando con ella, me buscó trabajo en una granja.
una granja ahí, entre Forba, donde está el día ahora. Y allí por eso, pues hacíamos las labores de eso, echar de comer a la gallina, pues recoger los huevos, limpiar las jaulas. Entonces, estaban empezando a hacer el frontón de la rica, el Hayalay. Joder, había un cartel allí grande, se necesitan peones. Adentro le pregunta al encargado, oye, ¿a ese cartel necesitan peones qué? Bueno, sí, peones sí, pero niños no. Yo tenía 14 años sin cumplido, joder, yo saqué pecho. Pero yo he trabajado en la construcción, sí, oye, me dice el otro, la verdad que es que no viene nadie a apuntarse, no faltaba gente y no viene nada. Oye, cógelo, que algo ya. Ahí cobraba 800 pelas a la semana. 12 pesetas la hora me pagaban. Y todos los días hacíamos 10 horas. Y si hacías 12, te pagaban 14. Los domingos íbamos de 8 a 1, 5 horas y te pagaban 10. Joder, era una mina. Entonces le comenté a mi padre, que estaba en el pueblo todavía, joder, cogió la maleta y se vino para casa herido. Se metió también en el frontón y entonces ahí estuvimos, joder, una mina de hacer dinero, era eso. ¿Con cuántos años viniste? Con 18. ¿Y cómo es que viniste aquí? Pues vine porque mis padres eran carboneros en la parte de Ciudad Real, de Portugueno. Y un amigo suyo, de mi padre, pues trabajaba en la vía en el tren de maquinista. Entonces lo trasladaron aquí a Bermeo, en el año 62. Yo vine a Bermeo el 3 de junio de 1962. Vino el amigo de él, vino aquí, porque lo trasladaron aquí. Y cuando fue de vuelta, pues le dijo a mis padres y a un cuñado suyo, oye, en Bermeo están por la parte de Vascongadas y hay mucho trabajo. ¿Queréis que nos vayamos para allá? Y nos venimos todos para aquí, 2 familias. ¿Y primero vinisteis a Bermeo, entonces? A Bermeo. Y empezamos a trabajar en la fábrica de Arroyave, de pescado. ¿De conserva? De conserva. Ahí estuve hasta que fui a la Meli. Luego ya cuando fui a la Meli, pues me estuve trabajando en el monte, tirando apeas. Estuve unos años tirando apeas y luego me metí en astilleros de Murueta. Y ahí he estado 35 años, trabajando en astillero. Tu madre también notaría mucho cambio, ¿no? Pues mira, además de estar allí, que tenía que ir medio fiado a comprar pues el pan, te pago mañana, dame un kilo de leche, mi padre se dedicaba a la leña, pues le pagaba con leña y estás un truque de que cae sin dinero. A venir aquí, los dos trabajando en el frontón. Además, en esa época buena que ganasteis mucho dinero. Un montón de dinero. Ella también estuvo trabajando en el Faisán de Oro, allí limpiando, limpieza, limpiar el bar entre los 3. Era otra vida, otro mundo. Aquí cuando vine a Guernica, pues ya tenía bate en las casas, en servicios. Allí teníamos que ir a la cuadra, al corral. Tenía ya su lavabo para lavarte, allí pues tenía que lavarte en una palancana, porque no teníamos ni agua en la casa. Teníamos que ir allá por la fuente general, traer y ahí te lavabas pues como podías. Aquí ya tenías tu bañera, ya tenías los pies, estaban preparados, muy distintos. En aquel tiempo ya tenía fama, las Vascongadas, como has dicho antes, sí. Ya tenía fama de que aquí había trabajo. Sí, tenía ya fama, sí. En el año 62 tenía fama aquello. Y cuando venimos nosotros, jolín, aquí en Bermeo había un montón de barcos terribles en aquellos años. Pues encontraba trabajo en cualquier sitio. Fue venir aquí y empezar a trabajar. Al astillero vino muchísima gente de toda España, ¿no? ¿O de dónde vino más? De España. Pues venía mucho de Zamora, venía muchísimo. De Soria, venían muchos, extremeños, venían muchos. Pero cuando vino esa gente tampoco había casas para dormir y al principio hubo una especie de barracones o... En el frontón, allí había un barracón grandísimo, pues un barracón como un pabellón de un hospital. Igual había allí, no sé, 50, 100 camas a las 2 partes, de 2 pisos, y allí la gente, los que trabajaban en el frontón, dormían allí mucha gente y se hacían la comida, allí, pero con 4 palos que había allí, hacían la comida. Si alguno tenía infernillo eléctrico, allí vivía la gente, en los barracones aquellos, en el frontón. Luego aquí en el astillero también, yo no he conocido, yo cuando entré aquí en el año 64 ya habían quitado, pero también había habido ahí un barracón con camas
Pero luego el propio astillero hizo casas también, ¿no? Para Claro, los obreros. luego el astillero hizo casas, digo yo precisamente, ahí hizo unas casas con la intención de que la gente no se le marcharía. ¿Habéis estado a gusto entonces? Sí, En el astillero. Yo hasta que me retiré con 58 años y tengo 72. Está claro que para ti el venir aquí fue un cambio de vida radical, ¿no? Un cambio terrible, yo nunca veo bueno, y sobre todo en el astillero. Zenbat urtega joan zinen itsasora zu? Hogeita hiru urtea. Lehenengo, egon nintzen soldadute, gero biharren egon nintzen Etxebarrian nien, gero handik, jo nintzen nabegaten, konpaini bat arenaz. Izen zen barku erdi peratatxuet. Da gero handik, egin aben da, niretzako ez da barku, niretzako barku zarra eta zerien ondo benitzen, esan ondo. Da nina zen urte bete eta egin gero bido. Da gero, sartu nintzen, zerera, eso tankak, amerikanoek, dan sartu nintzen, han segidu dut, suparteketan, egonez astillerutan, barku kataten, barku handizietan, handizien izen da, 400.000. 400.000 tonelada. 400.000 toneladako barko betek zela eslora esaten da. Eslora horrek egutzen du aproximadamente, más o menos, igual metro gehitzen du, 350 o 3 campo de fútbol, más o menos, zerien. Gero dekeze, 82, zera, antxo, 82, horre bitzen da, eta alturi, esan boste o zei, zazpi piso edo geza. Lehenengo barko junetzena, Inglaterra zirera barko hartzen juneian, Sofiak eman zena. Egurregaz egin duen, biarrez asko egurregaz. Maderero, egurregaz. Kanadatik, Rusiatik, egurregaz egin zen, normalmente. Guden, gero neguea, Inglaterratik, ordi zertzilde, ordi atxilen duen, txatarri askoen egiten zera, Italiara. Da gero, zera, Rusiara, Igarkara, Siberiara jote gero zen. Egon zan, temperaturie handik urteren du nien gu, egon zan, 38 gradu bajo zero. Zu, hasi zinenean, ze behar klasetan hasi zinen, ze puestuten sartu zinen barkuan? Mekanikuna. Da gero gauzien barku txekitzepe bai, barku gasolina zaidik izena pe bai, bordo gute gaitzen, 3. makiniste o 4. Gute gaitzen, titulu gaitzen, mekanikuna bat. Banetzen du, baina generonetan handizetan ibiltzen gaitzen mekaniko. Mantenimiento. Dari ibarkenetzen paleru. Enbarkenetzen. Gero pasanetzen engrasadore. Horre makinatan, ze lau puestuk egoten dire, esan dozuz bi, ez da? Baina makinen... Makinen egoten ziren, lau makiniste. Jefiek, elzaban etxen biherrik. Da gero, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena, harri etxe ben guartetxe. Da gero, egoten ziren, 3 engrasadore, makin engrasateko, beste bat kaldetru, da gero, 3 fogoneru. Da gero, nek etxen nu biherra, limpieza de lampada, pero no. Nek lehenengo kampaini neguena, Sofia zizan, urtebi. Urtebi etxera etorri barik? Etxatorri barik. Hasi zinen erako, 9 hilabeteko zerak izeten ziren, kanpainak izeten ziren. Gero izen ziren, 6. Gero, 5. Guardizek, labordukuek. Labordu gabaz da labordu... Segun seguriteko tiratzen. Tokat diazu, per ejemplo, goizien sartuen sortzi eta damabizetan urten. Da gabaz, sartuen sortzi eta damabizetan urten. Hori bere normala izeten zen, ez da? Norberan Andrea bere barkuen egotea. Danak ez ziren ibiltzen. Danak ez. Nik ibiltzen, egon. Andrea, runen nosena, zizan nosena, eta Afrikera. Dakarera. Baina, garo,
Esaten ziren, bi jaken, kuadra bierre Europara zabizenak. Gero zeretek etxen dune, ordu zaperit egon zanean, emotezkuen egien, bost minutxe du emotezkuen, berba gratis, etxen dugu. Gero, atxina harina gozin, hori izan egon. Harina gozin, hori potolo horre, telegrafisti eta zerien. Hori komplikar bizitezan da, gero. Telegrafistek, segun ze ez zonatan egote zenien, Madrileaz Pozuelo del Rey. Madrile atrabate behan edo, segun beti, en general, Madrile atrabate emiseratek etxe egin, da orduan kambio zen bizien zon. Zuk itxezun berba, lehenengo neu berba, zuen nahu moduen, da nik akabat nondrien esaten dut kambio. Orduan Andrea hasten da berbetan, semi edo, dana, berbetan hasten da. Berak akabaten zuk esan zuk, kambio. Da orduan ni hasten ez berbetan atzera. Zezu beti gilizara barko euskaldunetan, edo kompainia estranjeruetan eta hola bere gilizara? Sokoan joten nabega dena, sokoan. Badera behian egoz. Ze guzturi, marino asko egon da, ez da? Lehen bai. Hori izen zen, jente gazteantzako urten bide bet, ez da? Horrek, errenekoetan gozien barko konek epizbe, makaiutan terreno gara. Horrek, ibiziren horrek, orduan izatezan hori. Makaiar betorte ziren, zangertu baretan da, Polandera, Otzata, Kanturre, Terkantar, Lutari, ibizitzen